Kirola osasuna da. Kirola oso oso balore importantea da. Bai getxon, baita ere bilbon, bizkaia osoan esango nuke, eta gero eta kirol gehiago egin behar dugu guztiok, eta ba, ekitali honegaz baita ere, ba, maigainan jartzen dugu zein importantea den kirolitza. Beste alde batetik, Ba, mm, hain e, importantia den lehiaketa batentzako, ze lehiaketa oso oso importantia, izan da beti getxoko kriteriuma, momentu honetan, ba beste ikuspuntu bat ematen, di, ematen diogu. Eta da, kanpotik irtera kanpotik egitea. Hori egiten dute, hain beste e, lehiaketa zerbrenetan, baiturrean, baita ere E, beste giro giro beitere ere eta beste beste leiaketa desberdinak eta kasu honetan baita ere ba e, getxon egiten dugu kasu hontan bilbon izango da irteera